Kaixo, edozein programa nahi baduzue eskura jarri, bai mai gainean edo adibidez hemen beheko barra honetan, egin behar duguna da bilatu programa, adibidez PowerPoint. Eta programaren eskumaldean emanda, nik jartzen badiotan Clara la barra de tareas, zuzenean hemen behan jarriko da, barra honetan. Horrela eskuragarri izango dut betiko. Mai gainera eraman nahi badut, egingo dudana da abrir ubicación del archivo, horrela aterako da hurrengo karpeta programa guztiekin, non dagoen jakiteko, eta hemen eskumako botoia esango diot que me lo envíe al escritorio, crear acceso directo. Eta horrela, hau itziko dut, ikusiko duzue, zelan orain PowerPointa daukat hemen eskuragarri. Nik gomendatzen dizuet beko barra erabiltzea ohiko tresnetarako eta horrela apur bat garbiago izango duzue mai gaina. Gomendatzen dizuet adibidez rekortez tresna hau eta grabagailua izatea eskura edozein grabaketa egiteko. Bai, ohikoena direlako. Bueno, agur.